Arluxet iztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Tipula, izena. Botanikan bat, liliazioen familiako, landare belarkara eta bienala. Zurtoin kofaduna eta umbela batean elkartuta dauden lore zuri berdeskak dituena. Bere erraboiagatik lantzen da. Bi, delako landarearen erraboia jangarria. Biribildu xamarra eta horiska, zuriska edo moreska dena. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu tipula hitzarentzat. Kipula. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Lander Garroren orain galderak ditut liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Tipula zalak hartu ditut, eta seinalatuz esan dizut ezetz, tipula txikitzen aritu naizela.